Kaixo, Iker. Egunon. Simon. Primeran. Ondo. Enzino eta. O- Zu? Ondo. Goiza pasatzen. Horixe. Baina eguzkia gara. Gaur bai, gaur ez dago dirik. Eskerrak. Iker, lezamakoa ez. Horixe, bai. Aktore munduan ikusi zaituko. Baina zergatik aktore mundua. Galdera ona. Bueno, nik txikitatik beti izan dut antzesteko greina, ez? Nahi hori beti bai antzerkia ikusteko orduan, telebistako betiko serietan, oso pelikula zalea izan, ez txikitatik. Eta beti izan dut asmo hori, ez, edo antzerkia ikasteko, edo hortara dedikatzeko, baina hasiera baten bakizu beldurra, nervioak, eta momentu bat heldu zen, non esan nuen, zergatik ez, saiatuko gara, eta aurrera ekingo diogu, eta beldurrak alde batera utzi, eta benetan norberak nahi duena egin, eta hori izan da azkenean bizitzako pausurik garrantzitsuena. Ese prozesu erreza izango, ez? Hasiera batean batez ere ez, imagina. Etxean gurasoek beti izan nahi dute, nik uste dut familia gehienetan ez. Seme alabak ikasketak burutzea, lana haren topatzea. Bueno, nik esan nienean antzerki mundua gustuko nuela eta aktore izan nahi nuela, hasiera baten, imaginatu. Adiós. Hoxe, bai, harrera esan izan oso ona, baina, bueno, apurka-apurka ikusi dute bizimodura hartu dudala eta serio hartu dudala eta hortik horrela beste ikuspuntu bat daukate. Komentatzea gaituk gauza gehiago egin dituzu, baina komentatzea gaituk guazen ikusi izatuko dantzari modua. Horixe, nago nintzen guazenen orain dela pare bat urte, dantzari moduan, bertan zure laguna den Carlos Engemak Claro, irakasten... mucho más, claro. Carlos. Berak irakasten zizkigun koreografia denak, eta primeran, hori orain dela bizpahiru urte izan zen, lehenengo pausuak izan ziren, eta gustora, esperientzia polita, asko ikasi nuen, eta mugitzen joan gara hortik. Antzerkian obra batzuten ikusteko aukera izan zaitugu esateratzeko esan obra bat. Egin genuen, Hamlet, horren dela urte bete bueltan, Yerma, zer gehiago azkenekoak horrela aipatzeko, El Inspector baita, holan nabarienak edo aipatzekoak hori ez. Zelan Hamleten. Ondo, badakigu zelakoa da, ez? Shakespearen obra klasikoa mundu guztiak behintzat izenez badaki zer den Hamlet edo nondik datorren. Eta, gogorra eta esperientzia bat, beti bezala, eta zuk nahi duzun modura bizi bazara eta benetan nahi duzuna egiten baduzu, azken finean, naiz eta lan gogorra izan edo neketsua gustora hartzen duzu. Bolo de gente egin zenituzte edo ez. Pare bat egin gintuen, ez dakizu bat izan zian totalean, baina Hamletena bizpairu, Germanena beste bizpairu, eta Inspektorena beste 3-4, ez dakitena ziur, ez dakizkit datak zehazki, zintzuk izan zian, ze dana batera izan zian gitxi gora bera, baina... Abar, eta nolakoa da testu bat baino gehiago buguan kontentzeko oitua hori. Imaginatu. Bai. Azken finean behin eta berriz egin eskero eta errepikatuz eta demorarekin eta lan egin eskero egin egiten, zara. Horitzen zara. Hoitu egiten, zara. Zenean ikusi zaitugu pelikula batzuetan. Orantxe adibidez, orain dela gitxi estrenatu den El Silencio de la Ciudad Blanca ibili nintzen. Abar! Nintzen, egon aktoren moduan, bai doble moduan egon nintzen, protagonistaren bikoitza moduan, doble moduan, korrika egiten, Gasteiztik gauetik, autoa gidatzen,
beste esperientzia bat, beste lan mota bat. irakurri duzu liburua. Badauzkat etxean, baina lehenengo bakarrik irakurri dut. Beste biak irakurri dut. Hori, pelikula bena ez, Horixe. irakurri duzu, fantaziakizu Lobito del agua Horixe, Lobito del eta agua. el señor del tiempo ez. Ezagutzen duzu, irakurri dituzu kala. Ez, baina ere, ibukean dauka Vale. irakurri. Eta, liburua irakurrita naiz eta papel bikoitza ezak nola bizi duzu. Bueno, azken finean zuk buruan ideia bat daukazu liburua irakurtzean, Eta gero pelikula batera, beti dena berdina ezinan ez izan, gauza batzuk moldatzen doaz. Zuzendariak gauza bat nahi du, eta liburua beste ari batetik doa. Azken finean pelikula saiatzen da jarraitzen ari hori. Ez da berdina, baina, bueno, esperientzia polita izan zen, beste modu batera egin zen, eta gustora, esperientzia da, asko ikasi nuen. Beste pelikula bat, aipatu. Adibidez, begira, oraintxe estrenatu berri dugun serie bat interneterako zure txanda da, gainera euskeraz, Bizkaian egina. Eta oraintxe estrenatu berri dugu Bilboko series lan jaialdian. Eta hori, euskaraz izan zen dana baita, oso gustora, talde desente majoa izan zen. Familiatxo bat egin genuen gure artean, eta polita esperientzia baita. Zuzenuko zerbait. Zergatik ez, baina, bueno, printzipioz aktuaren modura ikusten dure burua, gero igual, ez dakit, agian, egunen baten diot, zergatik ez, edo antzerkitxo bat, edo zehozer. Jakiteko bentsa zer dan, bai. Aktorez, mundua ez, aparte, beste zerbait egiten duzu. Ogibide gisa. Ogibide gisa, galdera ona. Denetari. Musikan behibil nintzen, txaranga baten, baita taldea izan nuen, eta pixka bat leku ezberdinetatik, eta bueno, modu batera dago bestera, beti arte munduan murgilduta, musika espada zinean edo zine espada antzerkian, beti hortik. Txaranga bat jaibiroan mundu ezberdina izango da. Benetan, azken finean, imaginatu, uda osoa, bueltaka ibilizkera Euskal Herri osotik, Nafarroa, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, bueltaka, herri ezberdin asko zauten dituzu, festa ezberdinak, jente ezberdina, beste esperientzia bat. Eta festak ere herri asko eskatuko dizute kontratazioa. Bai, azken finean, klaro, zu ezin zara joan eta bertara jo eta agur benut gure egin du eta giroa piztu behar duzu, hori beharrezkoa da. Bueno, mira, Zuri, gomilatzeagatik. Bigarreko niego musu handiga gure ikusten. Eberto, primera. Gaba jaime. Agur! Musu bat!